Isilik mesedez. Kaixo, egunon. Eskerrik asko etortzeagatik. Hemen elkartu gara urtero bezala, festa giroan ikasturteari amaiera emateko. Dantzak, abestiak, bazkaria izango ditugu. Eta lehenengo aldiz, 6. mailako ikasleei ez diogu agurrik emango. Datorren urtean gurekin izango ditugulako berriro. Nos hemos reunido como todos los años para celebrar el final de curso. Tendremos canciones, bailes, comida y por primera vez no despediremos a los alumnos de sexto, ya que el año que viene seguirán con nosotros. Gure saioarekin hasteko prest ditugu 2 urteko haurrak sukaldeko mahaitxuan abestiarekin. Sagutxo txikia, sukaldeko mahaitxuan, kristala apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Katutxo txikia, sukaldeko mahaitxuan, kristala apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Txakurtxoa! Txakurtxo txikia, sukaldeko mahaitxuan, kristala apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Lehoitxoa! Lehoitxo txikia, sukaldeko mahaitxuan, kristala apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Elefante txikia! Elefante txikia, sukaldeko mahaitxuan, kristala apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai,
fiesta continúa y ahora subiremos el primero para cantar Doraemon. Doraemon katu kosmikoa. Goiz-goizetan egunan, eta gauetan gabon, ilargiko leinuan Nobita eta Doraemon. Zer pozik bizi diren, amets batetik bestera, bere lagun eta bizkidekin batera. Katu kosmikoa, magoa ere bada, bai, egia da hori. Gora, gora beti, Doraemon. Gora, gora beti, Doraemon. Dobla. Dobla lurrera. Zabaleta. Jauza. Dobla lurrera.
Para el bingo, acuariumerako sarrera, 2 entradas para el acuario. Az gazteizen gogoari eragiten, eta erne zenbakiekin. Oso ondo pasa.
Parece que han pasado muy a
Zoritxarrez. Eta seguratzen zara, sigarren mailako irakasleak ze zorrotzak ziren. Bai, ze zorrotzak, baina nola deitzen ziren? Mekane? Asur eta Jaione. Orain gogoratzen da. Baina zuzen, tontoa zara, 3 da. Ja, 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 alako txistea, 24 da. Lau da. Venga, orain beste galdera bat. Nork aurkitu zuen Amerika? Ni Jaione mesede. Venga, Sier, esan zu. Don Limpio. Cristiano Ronaldo. A ver, nik esango dizu. Buzz Lightyear aurkitu zuen. Horregatik hasta el infinito y más allá esaten du. Ez, Cristobal Colonek aurkitu zuen. Benetan hau izango dela azkeneko galdera. Nor aurkitu, zein da gure planeta? Hori erresa da, Mercurio. Ez, Marte. Ai, asun lasaitu zaite, nik esango dizu. Urano, Ez, Lurra gure planeta da. Hase ikasle txarrak ditugu. Bai, hori dirudi. Hoixe demontre! Eta gainera ez dute euskaraz hitz egiten. 30 aldiz kopiaketa. Eskolan euskaraz hitz egingo du. Eta beste 30 aldiz eskolen ondo portatuko naiz. Hoixe, kopiaketak egitera. Bueno, Mari Carmeneri deituko diot. Mari Carmen, Mari Carmen! Zer gertatzen da? Gure ikasleak oso gaizki portatzen direla. Zigortutak zaudeten bitartean, oso guapa naiz. Baina gogoratzen zara kurtso bukaerako festan ze ondo pasatu genuen, eta ze dantza polita egin genuen. Bai, gogoratzen saiatuko gara.
Antonioak gaur agurra esaten digute. Mari Jose gaur ezin izatu gurekin egon, baina bai badaude Virginia eta Rosa. Decía que hoy es día de fiesta, pero también es día de despedidas. Despedimos a 3 andereños, a Mari Jose, que hoy no ha podido estar aquí, a Rosa y a Virginia. Así que Virginia eta Rosa, Mercedes, Gora. Gurekin eskolan, hainbeste urte pasa ondoren, gure agurrik beroena eman nahi dizuegu. Eskerrik asko, eskaini duzuen lanagatik eta zuen profesionaltasunagatik. Etapa berri bat duzue aurrean eta bihotzez disfrutatzeko opa dizuegu. Hoy despedimos a nuestras compañeras. Os queremos dar nuestra más cálida despedida después de pasar tantos años en la escuela entre nosotros. Gracias por vuestro trabajo y profesionalidad. Iniciáis una nueva etapa y de corazón os deseamos que la disfrutéis. Musu Aunibar, Carmelo Ama y Cas Comunitatea Alberdi. Dantzariak eta txistulariak prest. Gure eskolako dantzariak eta txistulariek agurra dantzatu eta joko dute.
familio, badakigu ze zorte daukazuen, zuek daukazuen gure eskola honetan, Karmengo Aman, jarraitu ahal izateagatik. Bi urtekin hasi zineten eta egin duzuen bide honetan ikasi, hazi, hezi, elkar lagundu, disfrutatu, jolastu egin duzuen. Laburbilduz, eskola zuen laguna izan da. Eskolan pertsonak egiten ari zarete. Bizitzen ari zarete eta hala jarraituko hemen. 16 urte izan arte. Etapa bat bukatzen dugu, baina pozik gaude beste bat irekitzen delako. Ilusioz hasiko gara. Ez da erraza izango, baina denok lanean jarriko gara. Eskola, irakasleak, familiak eta batez ere zuek. Eta badakigu guztiz gai zaretela. Aupa 6. mailako taldea! Familio, oparitxo bat prestatu dizuegu. Oso garrantzitsua. Giltza bat. Gure DBH irekitzen duen giltza da. Zuek irekiko duzue etapa hau. Eta urte luzez irekita geratuko da trintxerpen zuen atzetik etorriko diren guztientzat. Zorionak eta ondo aprobetxatu daukazuen aukera hau. Aupa DBH Karmengo Aman! Bueno, por fin ha llegado 20 años después. El sueño se ha hecho realidad y estamos aquí para celebrar la llegada de la DBH. Vosotros quizás no os dais cuenta, pero nosotros los padres sabemos la suerte que tenéis de poder seguir en Karmengo Ama, nuestro colegio, vuestro colegio. Entrasteis con 2 añitos y por el camino os han enseñado, educado y apoyado. En definitiva, os han ayudado a crecer y así seguiréis hasta los 16 años. Se cierra una etapa, pero no estamos tristes, porque se abre otra llena de ilusión. No será fácil, pero sabemos que el cole hará un gran esfuerzo y vosotros también vais a estar a la altura. Los padres y madres os hemos preparado un pequeño regalito, pero que tiene mucha importancia. Una llave, la llave que abre la DBH. Vosotros la abriréis y quedará abierta para un montón de niños de Trincherpe que tendrán la suerte de poder seguir estudiando en nuestro pueblo. Soriona y aprovechar la oportunidad que se os brinda. ¡Aupa DBH Karmengo Ama! Por favor, Seigarrena, que pase.